Egunon, Euskal Herria, hemen azten da txoriene, astebete aurretik, bai. Pila bat errezeta, astebetean 10 errezeta. Jo, estila gutxi, Bueno, jendeak horrek etxean itxeitxuz, astelenetik ostiralera, bazkaltzeko eta afaltzeko, Ja, baina beti bardinak. Edo ez. Hilabetian zenbat aldiz errepikatzen duzu zuen etxean arroza. Ez da, berdin zaitxuria. Zenbat aldiz dilista, zenbat aldiz errepikatzen duzu. Claro, guri batzu ez da, zuek zer lana zuena, ostra, lana da errezeta bilatzea. Horregatik hemen, txorienabildua.itv.eus idatzi mesedez, eta gomendioak, ez dakizuen etxeko errezeta kutxuna zein dan. Eta veganoa bazaetere zuentzako ere tartea badaukagu, astelena direla gaurko egunak, eta nik aurrek ardizuet, karduarekin ingo dugun errezeta bat. Zeuna. Ingo dugu, lako oinarrian eramango du. Bi errezeta sartuko ditut azkenean, zingo dugulako pure bat, kalabaza eta azaloriana, hori oinarrian jungo da, saltza o krema baten moduan, eta gero kardua, erregozita jungo da, gainean, olako, gixau bat ingo gaen moduan, baina karduarekin ingo du kasu honetan. Orduan, beste aukera bat, neguko errezeta bat. Bai, ez kardua bada oso negukua. Naiz eta naturalian jan edo kontserban gustatzen da beti, ez? Almendrekin, urdai azpiko apurtxo batekin, eta gaurkoan barazkixekin. Bai. Ia se prestatzen dauzu. Eta nik horrekena da izena aldatu. Karduari beste izena dugu, jarri. Kardua? Bilatu. Kardua ez da oso polita. Izena ez da polita. Borraja, kardua. Ez dira oso erakargarria. Hau abetetzen gatzu. Bai, erabat. Esan zelan inbizu. Venga, kontako zuzean ingo. Kibula moztu, erregosten jarri, eta gero horri, kalabaza, azalorea eta patata gehitu, saldarekin busti eta egozi ondoren birrindu eta purea inda izango dugu, krema inda izango dugu. Bestaldetik, kipula zenario eta porrua erregosten jarri, eta horrek erregozita dodenean, horra gehituko dugu kardua ondo moztuta eta ari gabe. Ardo txuri pixka bat bota, utzi lurruntzen ardoa, eta gero saldarekin busti ondoren, ingo duna da, ordu erdiz, ordu betez, segun zenbat denbora berduen, egosten utzi, eta gero olako pikadantzeko bat ingo dugu ogiarekin, almendrekin eta baratxuriarekin, hau, persiarekin batera birrinduta gehitu, eta gero zerbitzatuko du kardua pure horren gainean. Hau dena esan da, az gaitezen lanean, eta lehenengo esan dakoa, ingo duna da, krema bat, eta, hemen, krema gero birrinduta joango danez, ez gara ibiliko txiki mozten, eta xerratan moztuko du, laukitan gero gure kuia, eta zalorie, loreak atako izkiot, eta loratxotan. Egozi da dino. Oso ondo. Nik kremak eta eitxe danean, haukotzu aukeria ez, barazkidanak egosteko eta gero birrintzeko, baina, grasixa apurtxo bat emoteko bai, ondo egoten da, barazkixak apur bat lehen hau erregostia, bai, olixotan edo gurinetan, gero barazkixakein, egozi igual salda apurtxo batekin, eta gero birrintzerako garaian bai, gazta apurtxo bat bota, ez negaina, jogurta, zeuse. Oia bizio da, patri. Apurtxo bat bizioa da. Baina, barazkixak erregosterakoan bai, beste puntu bada, eta erregozi biharrian bai, beste hainbat teknikaen leike. Erregozi azkenean izango zen, zu motelian zuestitu edo zu baxuan kozinatualan oliba olioakin. Gantz batekin. Eta hor luze, hau itxeitxugunean adibidez gixatu baterako oinarrixak. Edo itxeitxugunean, oinarrixetan asko ez, zuestitu. Edo gixatu bat. Gero, egongo zan, danok ezagutzen duguna, izango zala frigitzia. Olio asko, eta temperatura normalean altua. Hori da, eta hau erabiliko hauen, patata batzundako, kroketa batzundako, barazkixak bai frigituta oso ondo geratzen dien, ere horburuak asko gustatzen gatolan frigituta, ez dakit, kuiatxoa, piperrak. Arrotzistatuta pla egin da, edo zerrarrain, aragi, hogei birrinduti pasata. Hori izango zen frigitzia, eta gero nik ez nagoen ezagutzen terminologia honekin behintzat, niretako betidanik izan dana salteatu, hau da, olio gutxikin, zu bizian, hau da, esan izango erregostia, baizik eta hori salteatzea, eta horrei euskeraz bebai etzengako sarrastatzia. Ni salteatu esan izan. Nik salteatu bebai betidanik, baina, hemen edortak bere liburuan, amantala eta amantela, edortak agirrenean, agertzen da bebai sarrastatzia. Eta izango zen salteatzean sinonimoa. Hau da, hori ez, zu bizian, olio gutxi, eta egosketa bat, zehose askarra. Hori izango zan adibidez guokean, salteatu egiten dugu dana. Hori da. Eta hori, barazki krema baten oinarri xaitzeko,
Ba, haukago, nime bai frigituta be... Ondo geratuko esan gero krema bat itxeko, igual, emongo zotzan olan... Hombre, baina hor olio asko. Puntutxo bat. Frigitu Bai, gurek esan gero gorde. Kendu. Bueno, ez dauka zentzuri baina, ez? Ez. Eta gero braseatu be bai izango zana da, ba igual olixuekin eta bai, baina labian, ez? Eitxeko. Gero dago estofatzia da erregostia, baina normalean taparekin, beti izan barra taparekin. Erregosi, zerbait erregosten dugunean, tapa gabe egiten du. Beti, egon behar da, hemen, aizia ateratzen, gero ura botatzen, oin hau erregosten da, horretik dago tapa gabe. Gero, oin tapa jarriko banuke, hor bere urak eta bere likidoak inda kozinatuko zen, eta hori estofatzia izango zen. Labian ere inalda, hartu gu geinaldugu, zerbait eltzekari bat hartu, hemen likido oso gutxi jartzen da olako kasuetan, tapa jarri eta labera sartu. Eta horreren, gixatu bat inaldugu labian baita. Baina beti taparekin izan behar da. Eta zein da zigor estofatua eta gixatuaren arteko desberdintasuna badau, edo oso txikia da desberdintasuna? Baina gixatua plater bat da. Ez da teknika bat. Gisatzea... Gisatzea? Nik pentsatzen baiet. Ez da teknika bat. Zu gizatzean, erregoz iten dozu, gero egoz iten dozu, bebai, segero likidoa botatzen diozu. Hemen nago gisatzen. Bai, baina zuk hor, imaginatu, gixatu bat eiteko garaian, guk hemen gixatu bat ingo dugu. Aurrena erregozingo ditugu barazki batzuk. Gero kardua botako diogu, erregozingo dugu, ardoa botako dugu, lurrunduko da, eta gero saldarekin bustiko du. Hor ja egozketa bat da, hori ja ez da erregozketa bat. Orduan, gero tapa jarriko diogu, eta hor, ja gixatzen ari gara. Gixau bat ingo benduke. Bueno, argi geratzen jatzu orduan. Hemen, sukaldaritza bat 0 bat, lehenengo klasea. Baina, egia da, hori, ostalitzan lehenengo mailan ematen da, eta oso garrantzitsua da, teknologia, hori teknologian ematen genuen, eta, bueno, horri ematen zioten garrantzia handia, holan, ostalitzan, hori katxarro guztien izena, betu, niri hor, hau, geratu zitzaian, gu geneukan, holako kiela handi bat, dana, sukaldeko, lapikoak, kasuelak, tapak sartaiak, danetari, tresneri guztiekin. Eta marmita bat berez da, zerbait luzeagoa dana eta estua zabala baina. Hori da marmita bat. Hau kasuela dalako. Hau marmita. Hau marmita. Eta ni erakutzen zean marmita bat, claro, ni marmita bat inaukan, ostalitzan oso handia zian. Claro, zuk Asteriz eta Obeliz ikusten dozu, da eta marmitan jauzi zala da, imaginatzen dozu, holan, kasuela bat, handixe zabala. Gainera, bustinezkoa. Marmita da estua eta handia. Osa, luzea. Izan behar da, luzeagoa, zabala baino. Hau marmita erdia izango zen, erdean, media marmita, eta hau kasuela, zabalagoa. Eta hori, bueno, teknologia. Kontua da, nire irakasleak eraman zian, eta marmita bat, olako txiki bat erakutzi zian, eta hau zer da, marmita erdia. Ez zior, hori marmita bada. Arrein txikia. A ber, azalpen hau jarri zian, gaina Mikel zan. A ber, zigor, boseatzaile bat, Mike Tyson. 100 kilo. Kristo ona ez da izan. Eta ero, ez da, euli neurrien burrukatzen duen beste bat. 55 kilo. Bia boseatzaile dira, ez? Bai. Tamainak ez daukaz ikusirik. Ez. Orduan, kontua da izan behar dela, luzeagoa zabala baino. Eta orduan, marmitak izan aldi olakoak, ero marmitak izan alda olakoa, eta olako istua. Bueno, teknologia. Kontua da, gu hemen erregosten ari garela orain, bota dugula gure kalabaza, eta ero esan dakoa, hartuko ditu hemen lorea golan ataletan, hauek pixkat erregoziko ditu, eta ero bustiko dugu ardorek, eta egozingo ditu, ordu erdi 0 gutxi gora era, olako, bueno, pure ezberdin bat izateko, zen omen, a ber, zuen etxe guztietan Euskal Herrian ikustu kalabaza purea jaten dela. Bai. Baina, bueno, honek emango dio beste ikutu bat, eta badago kontrastea. Bai, adize, bakoitzak, bueno, bere errazta dauk, azkenean pure honen saporia oso gozua izango da, ze oinarri xan badau, tipula erregozitxa, horrek, punto dulzia badauka, eta kalabazak, zer esan, ez? Eta gorputza mateko, patata pixka. Oso ondo. Bueno, hori izango da orduan, erreztako oinarria. Eta gero joango gara karduakin, zigorra izako gustatzen karduan izena. Izena, zer? Kardua beti, holan, norbaitxei gauza satar bat esateko. Hori kardua da esateko dela edo satarra, edo desatxe gina, o motza. Karduko itxaua? Claro. Gure kuadrian, leire mutil batekin hasi ateatzen. Eta ze moduzkoa da? Jatorra. Claro, ja jatorra esaten da, kardua. Ke ba?
Hori da zuk txarto pentsatzen dozulako. Ni norbaitek esaten bozta. Terminologian askotan izatea da. Hau hasi da batekin, eta zen mauzkoa da, jatorra. Bestela esaten, superpolitia. Esateko moduan ez nik enauen pentsauko. Bueno, gore kuadrian nolakoak esaten. Bueno, ze basikoak zaien. Bai, oso. Bueno, niretako kardua politxa da, eta hemendik txorienetik, aldarrikatzen dugu kardua ez erabiltzea, zigorren kuadrian ontsa hasiko die, kardua ez erabiltzea norbaitxei referentzia txarra itxeko. Itxusi moduan ez, hori, itxusi dela ez ez. Hori da. Ni kardua gustatzen jate gisa da, normalian kontserban jaten dut, edo frutaden danetan horixian behin etorten die bebai olan, filmian batera ja garbi dauenean. Eta ure bai, lana dauka. Nik hemen batzuk aurreratu diot, gero oin jarriko dut, esan dakoa, inbar dugu oinarri bat, barazkiena jarriko du kipula, asenarioa, eta porrua hemen erregosten jarriko ditugu, eta gero kardua garbitzen jungo da, eta erakutsi jo, baina karduak lana dauka. Orduan, horretik, jende askok, komodua da, ni oso ondo daude hori esaltzen dituzten aia. Bai, eta aukera politxa da, ni hori dala, joan zen urtean, justo, sasoia izan zanean, ora pirila, erdialdian, maiatza erdialdian hor, hilabete horretan joan nintzen, Nafarroara, Herriberara, eta hor, erakutsi zuztien, nola hartzen da ben kardua, eta kardua, osea, holan da ibiltzen dior labanakin, eta hor, katxarro horrek nola atze itxusten, eta hortutik, fabrikara, izaten die ordu baten. Eta gero, fabrikan horrek karduak egosi eta potean jartzen direne, 4 ordu bakarrik pasaten die. Orduan da... 5 ordutan, ero 4 ordutan ja portutik konserban egon arte... Orduan, eurak esaten zabien. Gainera, niri guztatu jaten ze, eurak naiz eta kontserba enpresa bat izan, aldarrikatzen zabien. Beitxo, onena, barazkixa fresko jatia da. Baina gu gare, bigarren aukerarik onena. Eta hori ez, azkenean, beitxo. Da oso gutxi prozesatua, da prozesatu on bat, ez espentzau prozesatu danak diela ontxe txarrak, eta hor, ez dakit demonizatzen hasi diela, badauz kontserba onak, eta badauz prozesatu onak diela, barazki kontserbak, arrain kontserbak, hori, bueno. Patri, beti aldarrikatzen duguna. Oberena produktua sasoian jatia bere puntuan. Baina beste aukera hon da, azkenean, konserbak, ero izoztuetako barazkiak ere oso ondo da, azkenean jaso dira bere sasoian, izoztu indituzte, eta oso praktikoa dira, ja garbituta daude, atalde moztuta dauzkagu, eta, urte guztian zehar eskuragai dauzkagu. Niretzako aukera oso ona. Jarri dau. Ontxe ingo, errezetan apur bat aurrera egin, baina historian apur bat atzera joan. Eta ni bakit hortxe eskutatu daukotzula ez, ardo txurixa erabili biosuna, atara, ze horrei buruz gurotein berba. Bai, ardoan inguruan, ero ardo txurixan inguruan, ero ardo txuri honen inguruan, naparra da. Naparra da. Ardoan inguruan orokorrean. Lehenengo mahatzan inguruan. Noiz aurkitzunean azterketa. Ez dakit gidoia irakurri dozun edo ez, baina azterketa goiaz jotzera. Noiz aurkitzu zan lehenengo mahatxan fosila, eta nun. Emoten bostasuelan, bixetako bat, ian. Deiaren komodina erabili aldut? Bai, baina ez dakit norbaitek hartuko zuen telefonuan mendik. Bai, ointxe... A ber, txan. Alberto, idazteri bai pizarra momentu batian aber zein dan... Ez. Esan diazu baietz? Erabila zala komodina, nik norbait aurkituko dut. Ez, baina telefonoa esan duztazu. Telefonoa ezin duzu erabili. Ni telefonoa daukat hemen konektatuta, belarrira daukat konektatuta. Bueno. Hauek, gaur egongo telefono zuek ez daukazuelakoan etxean olako oso txikia da, oso barruan sartuta. Komodinak ez dau telefonoa hartzen. Pi, entretenituta dau. Ez, baina komodina itxona da. Eta bere bilobak eta zain juteitu, eta da... Goiaz beste aukera bat ematera zure komodina, Alberto! Zer? Hortik zaitugu, bai! A ver, oindala 36 milioi urtekoa Indian. Jo, ez, Igor, zuzena! Una! Sari bat zuretzako. Oso, Alberto. Gaur uste izu borraja txea eramaten, nero kardua. Eta bitxia dana, ez dakit norbaite pentsaleike mahatza, aurkitzuko zala, Frantzian, ez? Errioxan, Nafarroan, eta Indian, oliten edo, ez. Aurkitzu zen Indian. Bai, oindala 76 milioi urte. Eta, baina, lehengo tankia edo lehengo ardaua, nun aurkitzu zen? Roma. Hor bai.
Eta noiz? Hor ja ez dakotzuko modinik, Noiz, noizkoa dan aurkitu den lehenengo arrastoa? Ba, Kristo horreko bigarren mendea. 6.000 urte. Kristo aurretik. Hor aurkitu zen lehenengo tankia ardaua hartzitzeko. Beraz, historia badauka, eta da, horako edaririk, aintzinetarikoa. Lehen erabiltzen zen asko urakin nahaztuta, eta gaur egun, pentsauko jaku nolan pekatu bat. Baina Grezian hori erabiltzen zen... Egunero, osasuntxu erateko. Hori da, osasuntxu erateko. Zen lehen, egisa da gontxe ardaua pentsatzen dugu beti aizialdirako, ez dakit lagunen artean, bikote batekin, zehose ospatzeko, edo, holan, bizio moduan, ez? Baina, sagardoarekin berdina. Sagardua esaten, itxasontzietan da eramatezan, ura likido okiteko. Eta uste hor, albaolakoak izan zirenean hemen, esatez zuten, marinel bakoitzak egunean zeuzkan 3 litro sagardo erateko. Ez da, eskorbutuakin hori zauen. Eta hori zeukaten, egun guztian zean, lanean ari zian moduan itxasuan, nik uste 3 litro, ez da berdina, faltzeko 3 litro eratia. Ero, 3 litro guztian zean. Edo loitxeko, ja. Hori da, loitxeko ondo. Hemen pernoa barazkiak erregozten, kipula, azenaria, eta oin, porru bat, hemen. 2 azenario zeuden hor, kipula bat, bat eta erdi, eta oin, porru bat. Oso ondo. Hori ez, Grezian itxen zan, azkenean bebai, hainbeste moskoreta ez eoteko. Eta, horrendako laguntza zan, egisa zan. Beraz, ondo etorten jakien. Ondo. Bai, eta zigorrak esan dauen bezala, azkenean urak zaukan bakterio pila bat, eta ura hori edangarri egoteko, hartzen zabien, ardaua. Hor, parkatu, Belgikan ere izan ginenean, han berdina garagardoarekin. Osea, han berdina gu, garagardoa segaitik eraten zen, zan modu bat, likidoa, claro, neurria zeukan kontua. Bai. Likido osasuntxu erateko. Grezian hasi izan ja edaten aizialdi moduan, guk aurre ezagutzen dugun moduan nola inguren kulturan, simposiotan, hau da, eurak zaukien nolan otorduetan, eta simposio horreitan itxen zana zan, jan eta edan. Eta gero zaukien beste, ospakizun bat, libazioak, eta hori zan, jainko ezberdinei eskaintzen jakienian ardaua, eurei omenaldi bat emoteko. Ni Vietnamen egon nintzen uda honetan, eta hor bitxia zan, zu tenplutara joaten zinen, eta jendiak, jainkuei eta, apurtxo bat omenaldi eixa emoteko, usten zotzen batzuk fruta, baraskixak, espezial ezberdinak, lorak, eta holako gauzak. Eta denizta bizo joan ginen olako templo batera behin, bisitan, eta ikusi garen, ez dakit nor pasauko zan handik, baina ikusi garen, 30 vodka botila, eta nijo, honek jainkuek... Jainkoari eskainita 30 vodka botila. Hor zauzen hor eta gero monjiek erango zabien. Izango zan olako... Hori bota etzabe ningo. Vodka enpresan bat erango zanara, eta zango zan, hau utziko digu, eta promozio ingo du gurea, eta... Hori da. Ze gauzak. Kardua garbitzeko ordua. Kardua aukeratzeko garaian, justo, utzi dituenak, honek ezke zeuden gauza oso... Hemen pixkat trinkoa izan behar da, Kusten duzu hemen nola pixkat irekita dagoen, hau itxita egon barra alden eta itxien, gero eta trinkoa, pixua izan behar du karduak, eta gero, ari pila bat dauzka. Olako, beti bakizu, egin ditugunean honek zerba horri mamiak, eta horiek ere, pilo bat izaten dituzte, orduan. Karduak oraindik gehiago dauzka, eta nik, segun, nor ikusten duzu, nun iten duzu, guk, hau, egiten du Lope de Aro hotelean, eta asko kentzen genio, asko hartuta geruza oso bat kentzen genio. Batzuk egiten dute hartu holan, eta atatzen dien ariak kentzen dizkiote bakarrik. Bai. Holan. Baina guk hartu eta osorik geruza oso bat kentzen genio hemendik. Nik hori ikusi izan dut, eta hor, Naparroan egon nintzenean karduan bilketan. Bai, izango dituzte gaiuak, honetago. Bai, eta gero, esan zozkun emakume batek, erabiltzen zabela nanasa, hau metalesko estropajoa garbitzeko eta erabiltzen dana, hori erabiltzen zabela, karduantzako, borrajantzako, da horrek baraskixak oso aritsua dienak, eta horrek arantzak eta kentzeko. Nik, oraindik pixka gehiago kentzen dio. Bai. Orduan ikusten duzu. Eta gero, ataleta moztu, eta hemendik ere, holako telatxo fin bat ateratzen da. Hau izango zara. Hau bekendu iten diot. Orduan, zuek ikusiko zu, batzuk atzeko ez diote kentzen, beste batzuk bai.
Zegoen nola nahi zuen. Horrek gero kontua da, egosten pixka denbora gehiago utzi beharko duzuela. Lapiko azkarrean egiten baituzue, gu lapiko azkarrean egiten gendituen. Bai? Karduak eta zenbat egiten genuen gutxora era. 20 minutu, hogei minutu gutxienez behar zituen lapiko azkarrean. Eta gero, horrek egiten genituen egozi eta utzi bere saltza hortan. Guk hemen gaur beharko du ordutxo bat gutxora era egosten, kardua. Eta bestela, inalduzue, erosi Patrik esan duena, potokoak erosi, hau ondo erregozi, etorri ona, 3 buelta eman, gero ardoarekin busti, eta bukatu errezaldera joan da. Hori da, errezaldera, holan askarra, eta osasuntxua bai. Lehen egin dugu berba, ardoataz, eta mahatxez itxen dien edari danak, pentsatzen dugu dana, beti dila ardaua, ez? Ardauak atzen dago beti protagonismoa hundixena. Baina badau, beste bat, ez tala bakarrik kumiendako edarixa, oine ezautu dute. Mustioa, Nire edo semeek ezautu mostoa. dute. Ez zaren ezagutzen oin arte? Azkenien, gu egia da, bikote eta biolan tabernetara jutekoa eskara normalen, eta umekin gauden eskara jute. Baina, hori kuadriakoekin ez da izan, eta batek eskatu zuen, umean zago, eta zune zu oier mosto, eta bai. Karo, porratu zuten, jo, aita, ze gozoa, ja, kene gozoa dala, ze uste zu bestitutera Nikolako txikitak. Ni eraz izan, eratekoa mustioa. Guri mosto gatatzen, ni gaina azeitu nahi nuen izaten, eta anaiari honori emango nuen azeitu, no? Azeituna hartu. Benetan? Bai, ni azeituna salien ez izan inoiz. Hori da mustioko onena, azeituna. Oliba. Ez, eta izotza, eroagoan izotzakin da jolastu, eta bizkarret izartu norbaiti, hori zan ona. Horre bai ematen zuela. Zumetik aiztua. Biurria. Bueno. Baina hori adineak ekartzen duzu, txikia jaiotzen zaenean, ja puk zeioa jartzen dizute. Gaiztua izan da, biurria. Biurri xamarra bai. Bueno, mustioak hori ez bakarrik unbiendako. Azkenean da, mahatzetik einako edari bat, ez da hartzidura alkoholikorik gertatzen, baina bai itxen dela, mahatzakin normalin izaten die tipikoak, baina, bueno, badauz beste fruta batzukin eta sagarrakin, badau gerezixekin, baina guk geixen ezagutzen duguna eta zuek tabernetara joaten basari eta eskatzen bozue mustio bat, normalien izango da beti mahatzana, edo ardauana. Hor badau desberdintasuna, nik beti eskatzen norbaitxek, zen nire kuadriako jendeak hartzen dau, Hartzen dau, Bai. Elduak. Nire lagunik onena sarek, ez dago isa alkoholik eraten, isa esebez, eta zerbait ez jako gustatzen, orduan 0-0 bat ez jako balixo, eta beti, freskagarrin bat, mustioa, sukuak, eta holako gauzak. Eta mustio da, galdetzo ostenean, karo, mustio bat, joaten azbarrara da, haundixa, txikixa, gorrixa, txurixa, ez dakizen badanik, jarri nahi dozuna. Kontua, mostoa nik entzun da, mustioa entzun da neukan, asko eraten maituzu gero horre berantzako ez da baiten? Batzu eraten maituzu? Ez serio, ez dakit, Ez jat gertatu. Bale. Nik ez da ino esan da. Berantzako egiten zuela, eta zeitzan platanitoa egiten zan mustioakin, ez? Platanitoa zan mustioa eta ez da egin likore bat. Platanitoa? Platanitoa, zan oso empalagozoa. Gaztegian azorrendako, nahi. Bai, enaiz goratzen zen, gainaz, likorea ere gozoa zan. Nik entzun daukat, hori, berrotairu likorea, hori, berrotairu. Ni lagun batek hartzen zauen hori, martxoak 2 eskondu zen lagun batek, ondukan, 34 urtekin, 43 likorea eta txokolatezko irabiatu. Osa, hori baina benetan, esan mesedez. Hori postre bada. Zenbat urte euskaso? 15? Edo 35 ja. 35 erako bidian zauz mesedez. Lugumba. Eraizu whisky bat hona. Hori lugumba ez dan? Ez dakiz izan zaten. Lugumba hori. Baina gero, mustio zaparte dau, ardoa dau mustioa, eta gero beste gauza bat ditzen dela mistela, eta hori da, ez, mustio batetik atzita, ez dagoela hartzidurarik, eta horrei gero likore bat gehitzia, eta hori egoten da 16-22 gradun bitartean. Nik hori ustot ez dutela sokula probau. Ni enaiz ardo gozego salea. Ez. Eta bermuzalea? Ez da ere. Ze hori da, mahatzetik edo, ardotik hasitxa, eixen dan, 3. edarixa, ez? Gaur egin bideguna berba. Ez katzu bermuta gustatzen? Ez, baina ingo dutzut, bermuda legunean, eukin gendun ikastolako... Eingo estazu? Baskarixa. Txorien ingo dutzut bermuda, baina 2.0. Ingo dugu. Ekarrileike edari alkoholikoak telebiztara? Ez, baina, bai, ez, kosina ingo dut. Martini gelatina bat, oinarrian, gainean jungo da oliba esferifikazio bat, eta ero laranja aize bat ingo diogu. Eta hori koiara batean,
Ze doktore zatozen. Nik hori probot... Idatzita dau eta bidalita dau, Nik nire lagun batek itxen dago hori, errezaldera joen da itxen dago lan bermutakin gelatina bat, eta gero itxen dago oliba normal baten hor barruan jarri. Eta hor, etxera joen da, betxo, oliba batzuk atara itxuta, jo. Bai, berez isai di eta politxak beraz ikusiko zigorren bertsioa Bai, hori interneten nik ikusita dukat hori bertziolako. Bai, guai geratzen da. Oso erreza diken, oso erreza. Ba, bueno, bermuta da maaxetik jaixotzen dan beste edari bat edo ardotik. Jendiak ez dau pentsatzen dala ardo ondu bat. Pentsatzen bermuta dala, ez dakit pozka bezala edo ginebra edo... Hor espeziak egin da jolasten dute, eta, ez? Da, ardo bat, normalien izaten da, erderaz ezagutzen dana vino fortificado, hau da, ez dakit ardo indartsua edo izango dan, baina da, ardo bat... Indartua, hori da. Ez da ardo bat normala, da ardo bat, alkohol kopuru gehixau izateko baimena daukana, solako prozesu batengatik. Eta alkohol horrei gero gehitzen jako belarrak, lorak, espeziak eta gauza desberdinak, eta hortik sortzen da bermuta. Oso ospetsua edo oso ezaguna bai Espainian, Frantzian eta Italian. Italian izan ziren hor Turinen jaixosan. Eta gero, Turinen gaur egun bai estatu batuetan eta Argentinan, baina nik pentsetan daudela Italiako immigrazioagatik. Eta Espainiara heltzen da, Kataluniara heltzen da Italiatik, holan merkataritzan. Eta horregatxik Bartzelonan eta Reusen eta hor bermut marka pila bat dauz eta ez dakit tradizio pila bat. Hemen geixau izaten da, ez Bilbora ez da, geixau... Amorrion da bonena. Amorrion da? Bai. Nahi bat zujun egun batean ikustea nola iten dan, aukera dukazu. Nik ezagutzen dut bat Okondon, Araban, dala Astobiza, txakolisa itxen dabe normalien, baina badaukie bermuta, eta bitxia dana, ze bermutazuk, joan zeketa dau txurixa edo gorrixa. Eta eura daukiena da txurixa, baina gero, holan, kortxuan aldamenia saltzen dutzu botila bat olako txikixa, kolorante gorrixaekin. Eta esaten dauen normalian, zu soiesenean bermu gorrixak, izaten die txurixak, baina fabrikan tintatze dituztenak. Orduan, guk itxen duguna da, zuri eskaini naturala. Eta zu nahi bauzu? Baina, zu izaten bazara lan buru gogorra, eta nahi duzu gorrixa eta gorrixa eta gorrixa, badaukotzu dukeria gero, zuke itxeko, eta ez dakit, bitxia, politxa eta holan jokua emoten dutzuna. Bueno, Patri, errezeta saldu behar dut. Oso ondo. Purea, ja horriten, orain dibeste, 10 minutu beharko ditu, eta hemen, lehen horri zan ditut uretan, ze kardua da, azkenian, honen modukoa, alkatxofan moduan, osidatu egiten da. Nik urarekin bakarrik jartzen ditut, batzuk ura eta limoia jartzen diote. Kuste duzu, niko hauek ez dira osidatu. Orduan, hemen bota, ardo txuria lurrundu eta ero saldarekin guzti. Barkatu zigorez, esan minotzun gaina limoia jendeak esatutza, ez dut zaporerik ematen, baina nik igarritxo segitxuan, norbaitxek utzi baitu lan orburu batzuk, alkatxofa batzuk limoizati batekin, zen naiz eta ez emon olan zapore bat garratzabe, baina puntu hori igarri itxen da, pila bat. Nik perrexiak ime bai entzun dut, badixo dauela. Perrexila nik entzun dut, baina ez dakit egixo izango da. Ez dut proba hori, txekula. Ura, perrexila eta hor jartian. Ni legunean komentatu ziaten ez dait, esan nuen hemen, irratikoak esan ziatenean. Entzun da zeukatela, zerbait erretzen danean, kortxosati da bota. Bai, izan zinuen, izan zinuen. Dauz gauzatu... Horrek zentzu asko ez dauka, baina. Hemen mundu guztia daki, zentzu bakarra daukana da, zuk jaba botella batean, gero sartzen bazuan goiara bat, hor magia kontu bat gertatzen da, eta inoiz ez duela ies egiten burbuiak hortik. Hori ez esan nire amamatereri, ondeukan erligio hortan sinisten dabela, Bai, zera. Gabonetan, beti, eta zuk esan, amama, baina horrek ez dago esertako balixo, berdin jat. Beretako balixo da, Patri, zu oraindik gaur egun juten zara txoko batera, elkarte gastronomiko batera, oskaioa irikitzen duzu, eta han beti dago kaba o txampain, kaba normalean, parkatu, txampaina eran bukatu iten delako, botella bat, han goiara bat sartuta eta esatuzu. Oraindik jendia sigisten du, hor, magia, eta egiten du, pelikula ikustezin bat, eta ez da ateratzen gaza inondik. Hortik, badauz, ez dakit kabandako balixo daben, zenik ez dut eraten normalien, baina guk, gu etxean bi gara, eta ez dugu lan, ardagoa igual eroten dut, oso noizian behin, eta orduan, ez dugu nahi botilla hon bat puskatzia, eta bukatzia be, asko pentsatzen jaku. Orduan dauzko gulako kortxo berezi batzuk itxen dabeina da. Aixea kendu, ez? Hau, aixea kendu, hori, utzian. Eta hori, lau kortxo dauz, eta horrek bai irauten dutzula oso ondo.
Orduan hori sartu da bueno, aste batera edo 10 egunetara, edan zeike ardo berdina, eta hau. Bueno, Patri, lehenko astean pikadan inguruan hitz egiten egongoa, hau pikadantzeko bat izango da. Ingo duna, gero birrinduko dut irabia gaioarekin, Baratxuri atal pare bat, hemen, hau pixka gorritzen dienean, almendrak hemen gorrituko ditut, eta gero izango da, hori, ogia ere frigituko dugu, eta irabia gaioaren ontzian salda pixka batekin jarriko dugu, birrinduko dugu perrexilo ostu batzuekin batera, eta hori ona egituko dugu gero. Ezkenean horrek emongotza gorputza gure gixatuari pila bat. Eta hemen, oin, saldarekin, justo estalingo ditugu. Barazki salda izango da, ez? Gaur astelen veganoetan gauza. Barazki salda, beti. Oi asko usaina da, dike... Baizera. Broma da. Patri, mesedes. Esan. Barazki salda zoragarri bat, egin du lehen, asenario puntekin, porruaren atzeko bustanekin, kipularen azalekin eta hori. Eta, bueno, kontua argi datu da, ez, barazkiena dela. Oi asko, jauziko zan agian, gabe pasiatzen, nok ez du ekusi hemen oi askoa pasiatzen da erortzeo. Bueno, pikada egiten, eta esan dago, hau izango da, frigituko ditut hauek, gero, irabia gailuaren ontzira, ogia frigituko dut, eta Patri, hori egin da behar dut, hau egin da behar dut. Egin da duenean, birrindut aukingo gure purea, hau bakarrekin duguna, birrindu, eta erotorriko da, honi pikada botatzen, eta momentu batean, oixa, zerbitzatzen. Segitxun gauz. Bueltan gara lagunok, hemen daukago gure saltza, purea, krema, deituko dio nahi dugun moduan, birrindu eta iragazita. Gero hemen da, indugun, pikada ero hori, oine, egia da neko lodi geratu dela, eta ez dau beharko, gehiegi, baina, bueno, esan genduna lengua astean, honek zaporea ere ematen du. Berakartzana, eta... Eta orduan bakarrik oin izango da muntatzea, gure errezeta. Honi Patri esan diote, honi, ez da egit, olako tarraizka batzuk, ero ganbatxo batzuk ere hemen, egizan oso ondo. Astelen veganoak dira. Bai, baina beste aukera, beste egun baterako. Beste egun baterako, bai. Beste egun baterako, hori, eta ondo eratuko zen. Ale, etorri da, bai, hemen horre, urdai espikua falta da. Bueno, baita ere, baina, bueno. Zerako kombinazio, ona. Bai, a ber, ointxe porratuko du, eta esango dizut. Eta bai, veganoa, ez barazki jalea, baizik eta eguneko veganoa, ez dauka ez arrautzik, ez esnekirik. Beraz, barazkixekin be bai, eta saldak zeugan oioa ere veganoa zan. Arreke barazki bakarri jaten ditu, orduan... Artaua. Bueno, eta hemen gure kardua erregozita, eta... Gaina horan goi maiako platera emoten da. Perrexi pixkatero bota eskero holan, nahi izan ez, bai, olio txorrota bai botako digoni. Listo honekin, gure lehen erzeta eta zurea postrea gorkoa postrea o sarrera, Patri? Barrio gaztakin hori... Bai, ez, gazta eta estixa holan eta intxaurrak egoten dizenien horre tartian, batek ez daki, sarrerakoa den edo postrea. Zuek erabekiko zuen. Bai, oin egusiko duzu, kontua da, aurrena, hau daztatu behar dugula, gure kardu erregozia, azalore eta kuia krema gainean. Toki bat ingo dugu? Hau hemen, hau aldamenera. Hemen erditxan bat espada. Ni koiarakin honi emango dio, Patri. Bai? Bai, nik uste dut, krema tolen hartzeko azpikoa, ez? Ni koiara. Labana. Lankarduan zatitxo bat nahi dotelako proba bakarrik. Egosi da. Bai, egosi da. Hemen nik uste dut, ero ogitxi gorki batzuk, gainetik botata, bai. Bai. Baina, kombinazioa oso osua. Oso fina, goxua holan, punto dultzia badauka kalabasana, oso goxua. Astelenetan ere oso errezetako goxua egiten ditugula txorienen, eta hor bestela, geratu hurrengo ikustera. Beste adibide bat ontsa. Hori, zehazteko dau, hau sarrerakoa dan edo postre bat. Niretzako behintzat, sarrerakoa izango zen, ze niretako postriak estixa oranko jarakada bat baino gehiago bia da. Honek naz gozozalea, orduan guztetan gehiago txokolatea, azukera purtxo bat gehiago. Honek, errezta hau izango da makatzak, laban, gazta desberdinekin, eta gero labatik ataratzen dugunean, intxaurrak eta estixa. Makatzak, madariak, udareak, bizkaitarrak esaren entzako, ulertu da izuen. Makatzak bizkaien da bakarrik, edo? Guretzako bakarrik.
Bueno, ni... Bueno, ba, arrasaten be bai, da oinatin ere ez dakit igual, baina Bergara inguru hortan igual makatzak. Bestentzako, ni makatzak ez da. Baina, bueno, kontatu zela ningo duzuna. Hartuko ditut makatzak, moztuko ditut erditxik, eta erdi bakoitzan gainen jarriko gazta krematxu koilarakada bat, eta gorgonzola zati bat. Gero erreko ditut labian 20 minutu 180 gradutara, eta ataratzerakoan zerbitzatuko ditut estixakin eta intxaurrekin. Beraz, ez dauka misterio handirik. Postria, nik izaten nuena, postria. Bai, edo ogi baten gainien sarrera, edo gosaria. Egia da, makatzak nik guretxean postre modu jaten di, beti eroa, bueno, ardotan egin da, oso goxuak, arrozazine batekin azpian, hori da horreko lan biguntxuak. Biguntxuak. Bai. Eta nik behitxu, erditik moztuko ditut, eta gero, hemengo lan asurtxoak eta kentzeko, ingot, borobiltxo bat, hori da, bixotzak kendu, eta gero hemen joango da gazta krematxua. Barrenean, ez? Hori da. Eta nik kasu honetan bebai ekarri dut gorgonzola gazta. Bakarrik gazta krematxua jartzen bozue, bai, izango die, askoz be finauak, baina gorgonzola gaztak emongotza... bueno, beste bisitasun bat. Eta egia da gorgonzola igual, ez da inerreza aurkitzen, nik uste ja toki gehienetan ero supermerkatu ondietan izaten dute, bestela gazta urdinarekin inalko zen, ez da berdina, edo roquefort gazta bat, edo roquefort gazta bat, bai, gazta urdin bat, hori da. Bai, edo zein. Gazta urdin batekin, edo zeinekin hartu eta, bueno, ikutu antzeko da, azkenean, bueno, gorgonzola balka hori, ez, behi gazta bada, 3-4 hilabete ontzen dana, eta badauka, horre baikutu hori, bueno, gaina, lisunakin etortzen da, eta daude bi eratakoak, pikantia ero gozoa. Eta bat, pikantiak Badauka, zaporia. Ni txikitatik beti gustatu izan roquefort gazta, nire etxean etzan jaten, baina nire izebaitziarren etxean pila bat jaten zan, espagetixetan jarten sotzan, gero kroketa egiten zituen gabonetan, eta nire etxean, hori, ez da asko jan, baina izebon etxean pila bat. Betxu hemen, bakatu zigor, zulotxonetan, hori, gazta krematxua, eta gero jongo gara beste gazta bai gehitzen gainetik. Ni badu zer ikasinen Frantzian. Zer? Ni esatenen. Roquefort gazta, gustatzen zaipila, Roquefort gazta gora, Roquefort gazta bera, eta Roquefort gazta gure etxean esan jaten. Eta espageti batziek gutxie botatzen zenien Roqueforta. Roquefort gazta oso arestia da. Gazta urdina. Ez baina, hemen bada hau desberdintasuna. Bai, Roquefort, nahi dut esan, gazta urdina esaten badu, hor ja sartzen dira Roqueforterakoak, baina Roqueforta da leku batekoa, eta benetan indartzua. Frantzian honitzen lanean, han postretan atatzen genuen olako gazta taula bat. Eta han Roqueforta zegoen, eta batzutan bueltan, da punta txikiri emate gote zanean, han gozetegiko postre arduraduna ez da, nahi oso puxeta? Roquefort, eta nik gustatzen zait. Hartu nuen pusketa, sartu nuen barrura, eta esan... Fuertia. Fuertia, oso fuertia, guretxia jaten dana da gazta urdina, eta berak esatzean. Zuretxian gazta urdina jaten da, ez Roqueforta. Hemen nik supermerkatuan ikusi dut gazta urdina, baina gero Roquefort gazta, bai? Esatzen dute, bai, normalen jendeak hor gehiago izan da... Ez nire izolak Roqueforta erosen zaen, Roqueforta erosen zaen, Benetan, hori kutsa berdia dana, bai. Badakitera, bai, ez mutil. Bai, hola izango dara. Ni hor Roquefort bat, ona, ni pastari eroge, ni bakarri jango. A ver, bueno, hartu zu. Oso ondo. Bueno, hementxe... Oskailuan gehatu dana purra punta hori, Patri. Oso ondo pentsatzen gat. Hementxe, gorgonzolan gaztan inguruan aipatziarren badauela, bai gozoa eta pikantea. Eta niri pikantea hainbeste gustatzen gaten ez, nik pikantea normalian aukeratzen dut, baina hau gozoa da. Ja. Bai, bi motatakoa dauz, eta bai, baina pikantea da. Aukeria aurkitzen bozue probatzeko, oso bitxia. Ba, gizu zerritati dator gorgonzola? Ba, esan, kontau? Gorgonzola erretik. Zentzua dauka. Miran onduan. Idea zabal bezala, ez? Idea zabala, bai, jatorria azkenian, gero hainbat herritan inguruan egiten da, baina handi, eta, antza, zein behar duzu, hau labera? Hau labera doia, 15 minutu, 180 gradutara. Vale, eta gero kontatuko ditut anekdota gehiago, gorgonzola. Kontau gero, estixa jartzen duten bitartien da. Vale, bikain. Venga. Hementxe euskau gure makatzak, ja atara dienak, eta hau jateko, jandaike epel, jandaike bero, hotza, niri epel gustatzen gaza, eskenean gazta urtzen da, makatza eta, madari, xaudaria badau, horan, biguntxo, hori da. Hotzean zapore gutxio daukate gauzak. Eta konta, gorgonzola gaztana? Gorgonzola gazta,
erdi arotik esautzen da, baina 11. mendetik aurre hasi ziren ja, holan, lizuna eta ikusten zaiola, eta gaur egun ezagutzen duguna moduan. Lehen idatzia 1879koa da, non agertzen dan gorgontzola gazta moduan idatzita horren ingurukoa. Eta izendapena da 1955 dauka bere izendapena orduan... Nahiko berrixa. Bueno, 1955 berrixa. Ez dakit. Bueno, hemen jatorri izendapenak Euskal Herrian, ez dakit baten egongo da nahin zarra, 1955. Ez dakit, nik ezagutze dut 55ko jendea da gazte ikusten dut ondikan, igual horregatik izango da. Bueno, Jon bello ja txuitzen nahi, zaio ia. Jon ez da 55koa, Baina, nahi dut esan, Euskal Herrian ez da egongo da izendapenen bat horren zarra danik. Ez da pentsatzen. Hori azkenean gauza, burokrazian da gauza izango zen, osea, Bidiazabal gazta izendapena baino askoz belendik eta eitzen zen. Baina da, hori burokrazia gauza da papen osa. Bai, horretik, izendapenak ja orain ordutik egiten zienik, iruditu zen, zenbaki potolua. Bai, hemen txe, nik intxaurrak eta holan txikitzen, eta honei gero jarrikotzat estixa. Holan jateko bebai, badauz. Ez dakit, ogi apurtxo batekin, ogi ez da sobrau, ez da? Baina holako gaztak eta holako gozo ikutu batekin hobeto joten dira, nik uste dut. Bai ez? Eskertzen dutela. Bueno, udareak hemen, udaren makatzan inguruan, esatea hor badagoela jatetxe bat horre, nola da, Malaga, ez Murtzian, Loreto jatetxea, sari bat eman diotela oin, hartu dituztelako, normalia bakizu, honek, fruta dendetan da beti, dana perfektua dira, udareak eta polipolitxak, eta dana ez da izan. Eta hor, bakizue, zuaitzak etxian dauzkasunak zaharrondoa, bai udare ondoak eta, ez direla dara politak ateatzen, eta horren normalen ez ditu dendetan ikusten da. Jatetxe honek hartu ditu udare horiek eskatzen dizki bertako kooperatibako baserritarrei, eta horrekin hasi da, konbutxa egiten, gero beraien ospin bat eta egiten da. Irtera ematen, azkenean, gure hausoko fruta dendak egiten duena, 89 zentimoan jartzen jo, fruta eta barazki itxusi guztiak, eta hori nire irutzen zaik oso ondo, eta itxusiak ere bizi behar dugula. Eta irten bidea emoteko, ez? Batzutan, igual, ez diain politxak behibiztan, baina goxo-goxua dauz. Goxo-goxua bebaia, udarea gure makatza, gorgonzolarekin, estiarekin eta intxaurrekin. Olako sari bat eman diote oin behoi, Amoreitako La Rebeliari. Jatetxeai? Jatetxeai, eta urtebetetzetako, nire urtebetetzetako oparia, Rebeliara jutea da, eta oraindik, ez, Gabonetakoa izan zen, bikoteak. Eta ez tozu orbaino ondokan? Oraindik enaiz jun. Enaiz jun. Beti, azte buruetan, umeak haber nun utziko ditu, zeia juteko da, bintzako da, bakarrik. Bintzako da, baina di horreko parixak bihartuta zeuzena da, oparitu dotzunakin joetia, ez? Hombre, noski, oparitu dianak horrela egin du, bera juterako, baita. Eta egia esan, hau oso hona dago. Hau oso dago. Betxo, rebeliataz oso ondo entzun dut hitz egiten, aspalditik, eta gogoa daukat, bertara juteko jaten, eta, hori, solen eman diotelako eguzki bat, jasangarria, ez? Jasangarria izatearen, da, gero, lankidekin eta hor, udan da ez jun, ze oporretan noten die, gabonetan oporrak, aste santuan oporrak, orduan... Beraz, bertan lan itxeko, lekua proposa. Hori, egin zioten oin dela, aste honetan, oin dela gutxi, elkarrizketa bat honi, Joan Rokari. Bai. Eta honek esatu, jende pila baten nahi duela bere jatetxea praktika egiten jotea, sortzi orduen errespetatzen da, ero jai egunak eta dana da. Eta alde hortatik, molako jatetxetan normalean lan pila ditena. Hori da, ostalaritzan be, eskubideak errespetatuz, hau, azkenian esan dugu postre bat dala, berua dauela, eta bixar martitzena, gu hemen zuekin, beste bi errezeta itxeko. Agur. Agur.